Gaur, gurian... Jode, txori bat. Oigan, estiloa, naska? Kontexu. Kaixo! Hola! Ongi etorri, hirugarren saiora. Bai. Ni Aingeru naiz. Ni Julene. Ta nigo jatz. Eta, Ta juntatzen bera supernenas. Eta erure gara kontexu. efectivamente, zemu zaudete, Ondo. Ondo? Bueno, ni Astea? dakat trancazo bat increíble. Ja. Taramat ya casi Bi aste. Y no remontamos nada. Bai, Buah. luzterako, juntzera medikura? Ez, Ah. porque se vea... Sukarra ja ez. Ez, eukiret, duzu. baino, ya está. Baino, beti botella egin klinis batzuk, eta bufa bat. Dela Monster High. Oso, Wow. Era ze sinuna, polita. eleatzen. Childhood memories. Baina ez da, beltza, eta orduan pegatzen du. Claro. Total, arrastoi. Ya está. Zuzelan engeru. Ni oso ondo. Bai. Bai, Astea. oso ondo, oso lasai, eta hori. Ez da deklarasazio hori egiteko. Vale. Juren ez Zuk hori? zemuz. Ondo. Bai, Se te pasa ese interesantea. ez. Ez da, Ez. Atxikoz. Normala. Eu. Lehen ezagu, paseaku, osea, bueno, angiruri paseako harin astea, eta esat, bueno, hau da aste bat, en plan, ni fu ni fa. Ak ez du zer pintatzen? Ez, Ez, aste hau Nahi izan izatea- da... ez, eta hurrengoa, ondio txarrau. Azkena da dalgo, gabonak. bueno, ez, azkenengo astea dalako azkenengo astea, beha urrungo astea, zer, Ez, zesta horrengo beze bez. inutila da, oso zain Bueno, inutila ja, da. Ah, bueno, Abentuar euskaren bat. eguna, deko Ah, egia maratoia. da. Bai, euskararen. Bueno, zeo zer rolan diferentea, ez? Bai, aste azkenean Ez, gainera. gauza, gustatzen importante zait, go, gustatzen. Horla! Horlako argazkia, kontexu gaterako horlako argazkia. Geregoko dugu. Hori da. Bai, Edo ez. aldotxo eskatu. Atateko irurek, edo ez. Ez, esan ez, ez. Ez hori dakit. gehiago ordaindu bertzen, ez tomatza. Ah, bai? Bideo Lagunen animatua arteko... Ah, bai? Bromarrata. Bai. Ez Hasta dakit. txakin. Bueno, nabelma ez dute gure deneiko argazki bat horla Claro, bezala. eskatu, Eskatu. Eta ez euro dakit, bat, bakoitza. gehiago, Ba, posteko. gehiago. bai, holangoa. Bat erdi. Vale. Bat erdi eta firmatuta hiru. Bat erdi eta... zeran da. Eta bi, kolonia botatzen dugu. Hori da. Eta hori, igoko ditugu argazkiak. Bai, Bai, Siesta. veremos. bai. Bai. Bueno, zer da zatez hitz egiten aste honetan? Beldurrari buruz, ez? Wow. Pertsona, kultura egoeraren arabera, pues modu batekoa edo bestekoa izaten da. Eta, ez dakizun ontzat, beldurra sortzen da amigdala ditzen da zati batean, burbuinean. Ah. Hori zenekin? Ez. Ah, pues Ez da, bai. Bueno, batean gera Wow, medikuntzako ze- ikasleak. Aha. Aha, bai. Eta, hori, alarma pizten du arriskua aurrean dagonean, basikamente. Bai. Eta bueno, pues horri buruz hitz egingo dugu. Zein da zuen beldur nagusiena esango zenutena? Ui. Atzu bakizu? Beldur nagusiena... baiketa. Bai, Wow! eta, Enun bat espero. En plan, joatea bai, kaletik, eta en plan... Ostia, enun bat metiko espero. furgoneta txuria. Furgoneta Furgoneta txuria. Bai. Metiz deia furgoneta Bai, txuriak. beti dire, bai. Bat, atoia. Beti dauk batan bat, herriko plazan. Edo, en plan, ez dinot nirea, en plan, kondaita. Ah, bai, egia. Zuen herrian ere egon da furgoneta txuria erdi. Egon zan. Bai, Bueno, bai. Osea, supuestamente. Beti. ez, supuestamente nik ez dut inoz ikusi. Ez ikusi Eh, ez. Baina entzunde, bai. Eta En plan, beldurra ez joan frontoira, daurako furgoneta zuriben, no seke, bueltaka, ez da baina hor. Ja. Ja. Baina, Bueno, bueno. supongo dela umi esaten zen zerbait ez guteko. Edo Ah, norrekin. fijo. ez du Edo daiteke. ez joan furgoneta zurire, zedabizen moten karameloak, Bai. tal. Bueno, Bueno. ez dakit, zure hau bat. Jode, eskeneria horrekin konparatu ez ezerrez. Zer da? Txakurrei. Bueno, Korroboratzeko. bai, Txikitan asko zegio, txikitan ezin ditu ikusi txakurrak. Baina, Zer? Niri etxata ez guztetan bez. ez, Bai, oain ja gaur egun errespetua gehiago. ez que esan behar no, Bai. Osa, alde toleratu, hor Bai. baldin badago txakur bat, no pasa nada. duela... Baina zu hortan ni hemen. Baina, distantzia baten behar du, Duela egun batzuk esan zenu, aste batzuk, esan zenun ikustez dela etorkizuna txakurra. Bai, osa, irutzen zait, badela, bai? badela lagunon bat txakurra. Osa, zu bakarri baldin bazea, ono hartzen dut, kiston, konpainite izan. Ah, bale, hori bai. Bai. Hori bai, seguro. Bai. Eta ojala, iritsi egun batean, hola izatea. Ja. Baina, Nire hori buru bai. ikusten dute. Bakarrik bizi bana, ez taran amaitan bakarrik. Lehenbizi Txakur txakurra bete- katua bai. baino. Bai, Katu aplita dira, ja, nik atu be guztetan jataz. Ez que nahitzezki brutal, animatea gustatzen. Ez, Zero. perikito bat edo? Arraine. Arraina. Arraina bueltak ematen noteko pezera gaixo hortan. Ja, eto txakurre.
Behintzat, ez da atatozu kanpora, mototxu aizea, Claro. ez da dit. Ja. Un paseillo. Arrainak segituan hiltzen dira, Beraien kaka jaten dute. Ke Egia. dices, bai? Ateratzen zaie tipo ari txuri bat, eta hiltzen dira, nazka maten du. Osa, suak. nazkar. Nik aukiten hau zen, Nik ere. Pinean Nik ere. erosite. Bai. Nire laranjak ez dakit nola izan ziren. Bai, mitikoak. nire bai. Piztu Eta gero factoria. amaitu zaurien erreka baten. Baina, bueno. Hori da bastante Bai. mitiko, Niri Familia bai. guztietan. Bueno, erreka esan tipo putxu bet, eta joaten ginen bizita itera. Eta iten ziren olankoak, Benetan? Bueno, bai. Edo, Espero bueno, zirela. san horrin baskarie, baina, bai. A la parrilla. Osea. Baina, bueno. Nik esango nuken ere beldurra handiena dela istripuak. Ah, bai. Bai. Euki? Istripuei kriston beldurra diet. Eta horregatik nik uste ere dela, gertatzen zaio hau ere Adela Gonzalezi. Dala aurkezlea. Adela? ETV bintzegola eta orain lagun ondagola. Ez dakitu. Simaz, eta berak dio fobia gidatzari. Eta nik ere. Ah, buah. Zuria fobia Cállate. gantzelatuko zenuke? Deko txezu fobia? Kriston beldurra ematen dite. Ez dozu konduzitan? Ez? Bai, dekozu, no? Bai, auki badu. Bai, bena. Baina, osan, benetan ez dizte beldurra daukatela, tipo, beste norbaitekin igotzen alman ez kotxan, lehenengo etortzen zaitena da, istripu bat eukiko. cállate. Osa, naiz da, Bai. naiz da zu ez jun, Hostia. bilatzen, osa, beste Bai. bai. Eta duela gutxa gertatu zitzaiten ni joala kopiloto bezala pertsona batekin, eta kriston beldurra sartu zitzaitena. Deitzen da Maxi... Nigez. Ez. Nola, eske honekin. Maxi... A saber. Maxi Iglesias. Ez dakit nola deitzen da, Maxi fobia olako zerbait deitzen da. Ah, puede ser. Bai, baina bueno. Askotan beldurrak ez dateia hori kulturalak edo, eta Bai. asko sartzen dira pelikularen bitartez, eta hola. Zoeko dakazute hola pelikularen bat esatez dutena honekin, kriston beldurra. Ah, bai, txikitan aukin hauen traumita, Zerekin? malefikagaz. Benetan? Ba, atarazan igual, ez dait, ba, aukiten ginen 5 urte edo 6, edo nagusi hau. Ez, amarrola bai. Cállate, bai? Amabio bai. Baina azten Vale. pertsona realekin? Bai, Angelina? live action. Ah, Bai. Buah, bea traumita Eskatu de joatean igual zen oira loiten, Benetan? Hostia. Bai. Jesus. Eta oindala gitzirate, bueno, dala urte batzut arte, ez dut barriro ikusi. Normal. Baina, oin ja bai, oza, ikusten bot, en plan, zero, baina hor momentu nizi zen impacto. Eta gero ja, en plan, oindala gitzi, atarazana, bueno, oindala gitzi. Ai, Ez hori dut esan behar ikusi. nuen. Joan nintzen, en plan, me hice la valiente, eta joan ginen Bakarrik? zinera, Ah. lagunekaz. Bueno, pasan hauen, pelikula osoa, nire atzamarrak belarrietan, eta holan berantza begire. Bi ordu La más holan, valiente o sea, no me enteré Jesus. de absolutamente nada. Ja. Behatzuten hausen zaratak eta nire, ai, gure joan ja. Ai ama. O sea, fatal. Nei lehen asak hausen zen ikusten pelikula, beldurezko pelikula zineman. bai. Eukin epoka hoi. Bai. Bai. Ez esango. Gustatzen Ja. zaidan. Oan ja, ez disfrutatzen. más, ez. Osea, Ja. porque bakit patzezut ez ez ikusten pelikula. Hor nik utxinez, ez disfrutatzen. Ja. Baina bai, zerekin pasan nola beldura? La momia ikusten goatzen ez. Lagun baten etxen ikusi genuen eta giatu berri izan genuen tartian, porque ezin genuen gehiago. Jo, ma. Ja, eska baina esan ez duela payaso asesinoena, gogoratzen zaite tipo 2000 eta marrean dala YouTubeen, zagon bereziki YouTuber frantes bat, tipo mozorretzen ziana, eta eskutatzen zian tipo parkinean eta hola, eta bai. jendeari kriston sustako ikusten mati zenuen zizkiela. zuk? Bai, eta taratzen ziren blanko txerditik da, Hori jeta da. korrikan, eta... Eta gero bai mitiko markesina baten, Me muero, txukiren me muero. anunzioa. Ai ama. Eta tipa bat ari zan, simaz, gauean begiratzen txukiren anunzioa, eta ateratzen zain txukin, kristaletik, markesinatik. Horre kristal. Bueno, esto lo en la Ez, vida. ez, o sea. Enoa komunera, bea, madre mía. Ez, oso fuerte. Baina, bueno. hori. Buah, eta oindala gitz ikusi nahiteko zo ikusite La Caza. Ba, lehenengoa. Bale, bat, azkenengoa da La Caza irati. Bai. Ah, bai. Buah, da hostien turbioa, eta bastietan da dana basoan. Bale, orko asteburuen, amaitu nahi eta orko asteburuen joan ginen lagunekaz mendire, Ja, zer begire a duen. todas partes, osea, un ruidillo arrano bat horti de... Buah, bakarrik me muero, Ja. Azten askorrikan, Bueno, daude beldurra asko, ez? Eta beldur horietako bat jende askok duena da bakarrik gelditzarena. Zuek badakaztu hori? Ez zuk esango dela hola nire beldur frekunte bat. Ez, nerea ere ez. ez, Osa, pena magoz, evidentemente, bai, baina... hori da.
Ez da nire lehenengo erantzuna. Bai. Bai, beldurrez, baina igual, ez dakit, preokupazio edo... Ardura, Ja. igual gehiago, Bai. beldurra ez, ardura. Bueno, ba hori, erostozu, bueno, erosi adoptau. Txakurbet, Oso ondo edo, Irene. Woke. berbaitek, aunque sea, nigelitan aste buruet bakarrik eta jazten az bakarrik berbaiten. Bai. Osa, me Bakarrik vuelvo etxean niko loca. oso gaizki pastetzete. Osa, bizite manaz bakarrik, buah, psikologikamente, Bai. osa... Aurrekoan neola bakarrik hemenko pixuan pestio guztia jarri nituen. Eta denai behiratu nuen. Tizan zen, baina, zen sartuko da, inor, baina. Ja, Ez que nik uste dut pixu hori ala gauza beldurgarriena dagoena. bai. Osea, ematen du beldur bat. Ez dakizu, Ez? Bai, konfirmo. Kriston beldurra ematen du. Baina nik uste dut geroz eta erresagoa dela etorkizunean bakarrik bizitzea. Bai, nik uste kontrako esango nuke. Gaur egun geroz eta... No, zu bakarrik. Zezu lortzen etxeikan. Ja. Ja, bai, arraztoi. Bueno, esto pentsetan 50 urtegaz egongo garela pisuek konpartitan, Espero ez. Osa, bitu. Toko madera, porque ez. Espero ez. Baina, bueno, nik uste dut honekin erlazionatuta ere dagoela eriotzaren kontua. Bai. Eta jendea dela oso beldurtia, ez? Eriotzarekiko. Txikitan bai Bazterate? arduratzen zian asko, adibidez igual nera mona hiltzen bazenu. Mm. Baina etzen beldurra, zen gehiago en plan, pena handia ematen zula. Bai. Bueno, niregan bai, En plan, Zu hiltzea? bai, Bai. bai. En plan, ta gero zer. Porque esto sin estan en plan jangoikoan Ja, eta en plan, zer geldituko naz en plan, Ba, ezer. buah, Bai, es nik que uste qué dut ez dela paranoia. ezer gertatzen, Osea, Horatik, hay que vivir la vida a tope. hori da, ni lista. Baina bai, preokupetan dozte, en plan, bakarrik biziko garela oingo bizitzan. Bai, Bai. zuri ez da gustatuko litzaizuke auta gero. Ui, Ba, beste pertsona bat. Zertan ezitea. reenkarnatuko zinen? beste Beste pertsona baten. Pertsona? Mm. O Beste animali? pertsona. 100%. Kalze kulturatan? Hori da. Hemen. Hemen berriro? Ondo nago. Berriz. Bueno. Zure herrian. Teja sentia? Ja, yo ahora se esaten hori da, Totalmente. Yo esaten Wyoming. Bai, pistola batekin. Illinois, ja, bai. 100%. En un rancho. Fuah. Gozatzeko Rachel babarrunak. dituko Ez hori da Inglaterra, bori igual do. Bueno, kultura berdina da. Bai. batzuk. Bai. Zu? Ba, bai, Reenkarnatu? Bai. Ui, ez dakit. Ja, nik ere ez. Ni animali bat edula, ez? Bai. Zuri te Bai. pega, ez dakit? Ez nesa berratu. Adiz, te pega, ez dakit aizu. Zer, Ez dakit, pegatzen izu. txupatxus fresaina da. Ez. Ez, baina... Hauntze, te pega. Zer? Alpaka bat Hauntze. ola. Ai, gustatuko zitzaiten pila, Perun. Perua dira? Bai, limakoa Bai. da, ez? Bai. Bueno, zergatik ez, ez? Edo bisoi bat zure rantxoan, igual. Venga. Total. Eta ez du... Eta ni... Senarra. Atea. Atea? Chicos, nik ez Kuan dena hori. guapa. Es bien, en plan atea ganso, En plan gordo. Con poder. Zi ondo, osea, zer reenkarnatzen zea. Neska polito bat irola, en un rancho Ez, de Wyoming. esto te Soy Hau da, americano. alpaka grazioso bat harinez. Bueno, alpaka Ate... naiz, Potolo bat. Oinez ni. Ez, zuzera bere senarra. Es vibes. Pero que... Esan ginun, ze animal izango jat. Ez ginun esan atal esan baten. ginun. Mantangorri bat. Guztiz. Baina mantangorri bate jasan. Ja, esto segure izin Ui. baserriko animali bet. Zaldi bat. Vale. Venga, ni zaldia. Ai, zaldia, Vale. total. Txuria. Ja, bai, txuria te pega. Venga, Totalmente. hori bai. Pues ya está, badakago gure etorkizuna. Bai, ya está. Mm. Ya está. Baina hori, nik uste, osea, neri bastante lasaitzen di jakitea eriotza dagoela, ¿sabes? Porque da como, pues ya está. Angero. Nik Ja, ez igual dut ezer- gehiagirekin. Angero. Nik ez dut ezer pitxetzen hortan, osea, igual zait, kompletamente. Ez. Ja. Lasaitzizu da, hola? Bai, En porque plan, da hilko como... zarela. Osea, Osea, benit dituzun gauzak ez dugu gazteleñoa. hori da, total. Bueno, hori orain esaten dut. Bueno, Aurretik hitz egin dugu una programaino lehen. Bueno, Bea bakarrik suelta prenda, ez da guretzat. Baina, bueno, pasamos página, ez? Bai. Gustatuko litzateke kartzea mai gainera pertsonei beldurra izatea. Ze adibidez, da zerbait oso generalizatua. Sacando trapujos, ya, Ez, ez. Zenei diogun beldurra? Itxoin, ez dut ezer esango, Vale, esango. nik Baina esangot. jendeak dio beldurra, adibidez, dago fenomeno oso zabaldu bat, Michael Jacksoni beldurra izatea. Hombre, normal. Pues hori. Baina da pertsona bati Nik ez dakit beldurra hola. izatea. Nik dekotxet. Gertatzen Zeini? ez du? Pertsona itxusiei.
Be, a ver. Sale el armario. Es que lehen egon gara Gauza aingerutan bat, ibierbas. en un paso espero. Ez itxusi de... Ay, Jurene, a ver cómo recojo ese cable. Ja. Oso zaila da. Baina ez du bota jaura, ez du oso. Ez da la pertsona motz bat de... Boa, ze motza dan, en plan, itxusie, ez. Fizikoki itxusia dela. Fizikoki, baina oso itxusie. Jarri, En plan, adjektiboa. adibidez, pertsona toxikomano bat. Ez deko zela... Igual ez jara adibideak. Ez deko zela... Vale, pertsona bat, vale, toxikomanoa ez, baina... Ez deko zena Bai, agin, que ez dekola da- begie edo agra- tal, no ez sé dela qué. Hori, ez agradable pertsona de motxa, ver. porque, vale, dau jende motxa, baina... Ez, Bai. baina pelikuletan eta holan, agertan bada jende, en plan... Oso motxa, en plan, edo... Makilla haute oso txarto, en plan, emote esto esten beldurre. Ja. Gero ateko esametz gaiztoak, osea... Ez da bromea, Ez, bai, Te lo bai, juro ez txikitetik Jode, dekotela... nik ez dakatola inor. Pertsonari pedola matitena? Txikitan kakusain. Beldurra Txirrimirrita, baina hori... Bai, hasta, baina zeba. Itxusia zelako. Gauza Ya está. kulturalak azken finean, ez? Ez que... Bai. Arrazoi. Ez hori egia da, Bai. Eta gero ere komentatu dugu mikrofonetetik kanpo. Barkatu nire ez zulagatik, Ah, Ya está. lasai. Barkatu desos. Txumas. Gero ere dago fenomeno bat direla Baina zuk? fascistak. Zer? Zeri diozu beldurra zu? Orain nijoa esatera. Dago fenomeno bat direla fascistak tipo torrente, Aurrekoan agertu zen teleberrian, Bai. gizon bat puroarekin, bueno, notizia egin zanzte, bueno, simaztan frankista bat, azaroako gehiago juntzala manifestatzera Frankoren, bueno, fascistaztan. Eta, pues, emakume batzu juntziren kamiseta gabe, protestatzera, gauzan nazkagarri bat. Nazkagarri. Eta tipoak beldurra ematen, osea, ¿Ves? nazkagarria Hori da zan beldurra. frankistaz- Bai, ¿Ves? arrazoi. Total. Zan. Tu, imagina Ia- justo zule pertsonan, tu, Piti dekoaz bat amitzka dola estoak, Bai. urte, Osea, zuzkan bekainak horrela. Ile guztia zeukan supergrasos, ose, onden eiz zer dituta. Bai, nik uste puroarekin- ere hor aktoak asko iten du, osea, ikintzak asko iten du. Ja, daude, Ez bazegon hori lehenengo, iten, daude, bueno, ja. lehen Ez plano zen. batzuk, torrente Asko. ematen zula. Nik uste hor eragina dura zea ideniten. Fatxada dela. Bai. Izango zen aitona bat jaten txurro batzuk ez zizun, beldurramako. Bueno, Los abuelos deberían de ser eternos. Bueno, Baina, ez, fascista bueno, bai, beldurra asko baina bai, matute. pasetan dala bai. bai, eta dalako salida, Eta fascistak egoten hori beldurre. fascistak ere daudela gertu, fakultate honetan. Bueno, Ai, bueno, díselo. barkatu. Aingero dagoen suelto, con Ja. el programa, Sí, sí, sí. o sea, Me aprovechatu. encanta. Aizu, pues, Sí. gauzak Bai. esan behar direnean, esan Claro. behar Ez ez, claro, hola bai. da ez dugu gazuzten, Zein zan zuen txikitako Hemen tai beldurra baita. handiena? Total. Zein zan zuen txikitako beldurra handiena? Ze... Manefika. Joder, Eukin. emantzizune, malefika. Baina, en plan, ez nauen pentsetan beldurren Hola, ukin un epoka... definizioa eta zido, Ja. zer sentita osten beldurre, ba hori, ba, beldursko pelikulak. Nik ukinula epoka bat ematen zela pixka beldurra... Osea, etzen klaustrofobia, baina bai, emlan, lehiku itxe itola, tipo, eskutak eta jolasten baginen etxe batean, eta bat zegoen jendia, oian azpien eskutatzen zena. Karo. Nik hori izin dut. Ez? Ematen dit, Oeazpean Klaustrofobia? Ja, Ui. sin mas. zentxuratzen ari nintzen. Ni adibidez banintzan, eta jarraitzen duen ikuste dut, eta hauzu kondo dakizu goiatz, daukat, naiz, osea, diot kriston beldurra gerrari. Gerra bat Gerra? etorriko dela. Bai. Ah, bai. Ez? No se nos comenta eso, ez? Joder, Hori. nos. Osea, ja lasaiago nago honekin. Postegia. Bai, Baina- baina nik enotxun ikusi hola nain. Bueno, sok Lehen etxan dia, urtean, eski kanpoan zinalako. Ja, Baina bai, lehen eta urtean- gero be bai. Ez, lehen kuatrean. Ah, vale. Bai, Lehen ezagutzen da. lehen urtean, lehen kuatrean, kasi zekan egina ja motxila juteko gerrara. Cállate. Bai. Gauza bat, ari zan mundu guztia esaten, Hirugarren gerra bat mundu etorriko gerra. zala, Pero beak esperazun, angero driozola, te llamamos a filas. eta gu gaude, vamos, gero unos caramelitos, empuñatzeko metralleta bat. Gero igual izango ginen txuperronak, Ja. Ja, baina Eskutatze eta tritxeran taula. Eskutatzen bat ez dere. Sorre todo. Uste zue urtengo zinetela bizirik, gerra batetik. Ez da, osea, ez da bat ere. Osea, Zer. etortzen zain norbait hitz egitera beste bandokoa, eta nia. Nada, Ke txak. bajo. Osea, A echar la tarde. ez, edo zer gauza. Gainera hor, eske, klar, horre ere beste debate bat dago, eta da, emakumeak ere jungo ziren, jun beharko lirateke ez.
Enzi bai, nire kasle batek esaten zauen. Amaituko Jun barko gule zien. bizitza, en plan, gerrara joan da. Bai, gero egia da. Jun barko zien, baina gerra egiten maute igual fascista batzuk esan gute ez dugula balio ez da gerrerako. Ah, ja. Bomba. Bueno, medikuek edo, ez? Zer Bai. ziren, Ah, erizainak. erizainak. Bai. Bai, jazta. Con una Ambulantzien, falda Nino. Zuela, Zuela jungo zina. Bai. Zure bila jungo Ainero, nino, venga, gora. Ez, baina en si, zer, deko azpiz planos. Ez zina joan. Ni naiz asmatika. Ja está. Ni ere, asmatika. Ah, vale. Bueno, hau, beso hau gaizke dauka. Ah, bai, ja está, hueskoaz. Gugar ambulantzikoak. Ah, bale, oso ondo. Orduen bai biziko ginen. Bai. Qué buena. Baina, bueno. Zugu jatuko zenuka ambulantzia. Bueno, espero ez dagun ez detortza gerra bat, ez Hori detortza da. fascista bat puro batekin ahoan. Kontuz, Eta- Pentsa David, Netanyahu, da... Zer? El colega Pelocho, Trump, ez? Trump, Ah. Europara berbire. Bueno, gertuko baitugu beste batzuk. Entre que España, gure da hori bota, OTANetik. Ah, bai. Tío, está Nik loco. uste Espainian ja como tal daudela fascista batzuk. Bueno, bai. Potente. Bea dinot, España contra. Bueno, ya está. Bai. El botón rojo, Mhm. asoma la patita. Espero ez dagoen ez etortzea gerra, ez ezkutatu behar izatea Ez, azpian, eta ez etortzea gizon bat puroarekin, eta... Ikusa titi bat. Hori da. Titi bat, Osea- mesedez. Vale. Bueno, eta azkenengo zatira iritsi gera. Zego mendio dazkazu gure entzulentzat, aste honetarako. Asi. Jo, nik utxie, nik bat Gutxi. bakarrik. A ver. Ez que aurrekoan erosin ditun, por fin, kastainak. Wow. Adoro. Esa, No, niri guai, me bitxia. encantan Buah. kastainak. Eta orduan juten nintzen kaletikan. Bilbon. Bai. Mm. Eta ikusi, eta erbete usaindu nun. Eta jo nintzen marrazki izan batian bezala usainen gehiagatikan areaka. Pues polen Tani, eskan. pongo dena gozena. Ai, Eta zondo. ze ondo. Buah. Así que ze mesedez onak. erosi gaztainak. Egin, jon zure postito hortara, efektiborekin ordaindu mesedez, txampon batzukin, eta jateituzu gaztaina batzuk. Hori Eta da. berotzen zea. Ya está. Bai. Zu Julen, eh? Bueno, ba, gaur urten da Stranger Thingseko azken denboraldi, Anda, Aldez ikusi, egia da. Bai. Eta, Bera bueno, azuanekin. hazinaz barriro ikusten lehenengo eta bigarrena. Eske nik ere azua dakat. Ja, totalmente. horregaitik, osea, eta bueno, ikusikot, espero, ez jatea spoiler askorik TikToken edo lan. Zezako nizun. Ate haituzte Stranger Thingsekoak bideoa YouTubeen resumitzen temporada bakoitzak komentatzen, Oh, ni bai. hori naiz ikusten. Sin más. Bueno, ikusiko dut, eta holan gabonetarako edo lan, igual amaita dut. Eske Bai. naiz da, azkeneko kapitula da... Urtarriak bat. Bat edo Urtarriak 31. bat? Bat. Osea, ontxe, lau kapitulu Bai. atarako da hori ez. Gero Bi uste. ordukoak edo lan. Gero, 25, abenduak Ailena. 25ean bat, eta urtarriak bat, azkena. Joder. Eta Bai. zuria? Hori. Hori. Ni atzago nintzen ikusten pelikula bat oso ona, 2000 eta, ez dakit lauka, bostekoan, dala Dos rubias de pelo en pecho. Ai! Ze pelikula Kristan ona. pelikula. Hostia! Ez Ignacio dakizu nontzat. Millebider. Fue Buah, increíble. que risas! Dira bi agente FBI-koak, beltzak, eta, bueno, ba, iristen zaie bi model hori baitu egin nahi dietela. Bai? Eta orduntzer egiten dute, pues, beraiek baitzen dituzte bi modeloak eta beraietaz mozorretzen Bai. dira. Eta orduan pasatzen dute asteburu guztia De fiesta. de fiesta. Da increíble. Pasándose de Da superona. ricachonaz. Kriston farra bat hau Buah. Oso ona. Eta dakizu zei gototzen pilo bat, ikuste inglesez be bai. Ez dut ikusi Zeran inglesez. ikusi zinun. Erderaz. Erderaz, bai, Boa. mazkaltzenak. Bai, inglesez be bai, unas risas, Buah. Bai. Eta hori, Bai. hori da aste hontako kapitula, gozatu Durangoko azoka. Hori da, Mesedez, jun. joango zarie? Bai. Bai. Zu? Bai, be bai. Oso ondo. Pues antik ikusiko gera. Venga. Ala. Bai. Aio. Agur. Gaur, gurian,